Amalur Mendizabal, Amaiurreko senatariak ertzainen aurkako salaketa jarri du Donostiako epaitegian. Han, Amaiurreko eta EH Bilduko kideen babesa jaso du. Joan den astelehenean, herriraren aurka Hernanin egindako polizia operazioan zauritu zuten. Erantzunkizuna norbaitek hartu beharko duela nabarmendu du, eta erantzukizun politikoa ere badagoela uste du. Oain ikusiko du hemendik aurrera, nork hartzen dituen erantzukizunak, gaina gaur justo honea gentozela ikusiten nahitu naiz Iñigo Cabacas-en heriotzaren 18 hilabete betetzen ari dela egun hauetan. Eta pixka buruan eukita zai gaude, nork hartzen dituen erantzukizunak, eta ze ondorio dauzkaun gaur hemen jarri deun salaketa honek. Ikusten dut ertzaina dagoela Beltrán de Herediaren mandopean. Eta gero egin dituzten deklarazioen aritik, ikusten dut bai dagoela erantzunkizun bat. Egun berean Hernanin egondako karga polizialean herritar gehiago zauritu zituztela gogorarazi du. Hainbat senatarik deitu diote EAJkoek barne, baina ez du dei ofizialik jaso. Egun hartan bertan pertsona gehiago ere egon ziren zaurituak, ni bezala, eta gauzak argitzen ez diran bitartean, bidea zabalik gerditzen da olako gauzak gertatu daitezen berriro ere.